saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa Telebistara, martxoak 13 dugu gaurkoan, astelena egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaude. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz asteburua, ongi joan da? Oso ongi, atzo esan behar dugu euripean igaro genuela egun guztia, eta gaurkoan ere badirudi horrela izango dela, ezta? Bai, goizetik hasita ja, bueno, euri asko ere ez du bota, ez? Nabaritzen da, giro, bai, umela eta pixkatotza ere, ez? Aurrera jarraituko dugu dena den, ez da? Berriz ere astelena eta gaurkoan ere elkarrizketa interesgarria, ez da? Iruñeko talde bat, okerrez banago. Hori da, gaurkoan musika kontuak izanen ditugu, izan ere The Acer Company musika taldeak duela aste gutxi argitaratu egin du diska berria, eta horren aurkezpena egitera etorriko zaizkigu, taldeko bi kide, batetik Arkaitz Ezkai Alfaro, bateria jolea izanen dugu, eta Ikertzia abeslaria. Eta, bueno, pixkat ere kontatuko egute taldearen historia, nondik datorren izena, bueno, hori, xetasun guztiak emanen dizkigu. Izen berezia aukeratu baitute, ez da? Bai. Izotzaren konpainia edo alako zerbait, ez? Bai, bai, bera, azalduko egu gero taldeko. Oso, ongi, eta bukatzeko elkarrizketaren ondotik jokoz mintzo atala, kirolak gaur ere, futbola, nola ez, hirugarren mailako norgehiagoka ikusteko aukera Xaloa Telebistan, Uarte eta Oberena taldeekin. Hauexek dira martxoak 13-rako aukeratutako efemeribeak. 1925. urteko martxoak 13-an, Tennessee, Amerikako Estatu Batuetan, estatuko lege batek Darwinen evoluzioaren teoria, irudian, irakastea galarazi zuen erlijioaren aurkakoa zela eta. 2004. urteko martxoaren 13-an Miguel José de la Peña eta polizia espainola zen bere aitak Angel Berrueta hil zuten Iruñako Donibane auzoko bere okindegian. M11-ko Madrilgo atentatuak etari leporatzen zizkion kartel bat jartzeari uko egin eta gero. Jakin dezagun jarraian zeintzuk diren gaurko martxoaren 13-ko lerroburu nagusienak Aitziber iturriaren eskutik. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko astelen honek utzizkigun lerroburuak. Albisteekin hasteko, lau atxilotu eta kalte ugari Iruñan herenegun errepresioari autodefentsa lelopean egindako martxa baten bitartean manifestarien eta polizia nazionalaren artean izandako istiluetan. Gaur dira pasatzekoak epaiaren aurretik lau atxilotutako hiru. Bat adingabea da eta aske utzi zuten. Bertzalde eta honen harira Nafarroako erakunde eta alderdi politikoek erabak gaitzetsi edo arbuiatu dituzte larunbateko istiluak. Nafarroako gobernuak ere erabak gaitzetsi ditu. Aurrera jarraitu albisteekin Angel Berrueta gogoratzeko elkartasun omenaldia izanen da gaur Donibane auzoko Martin Azpilikueta kalean arratsaldeko 8:00. Eta Iruñan udalak 201,9 milioiko diru sarrerarekin itxiko du 2016. Urtea 1,4 gehiago eta 188,2 milioiko gastuekin. Denda naiz programaren bidez, 8 negozio saritu dituzte Iruñeko udalak eta zeinek. Eta gaur Euskal Derbia izanen da gurean Osasunak Eibarren aurka jolastuko du, arratsaldeko edo gaueko 9:00 gutxi dan, Sadarren, gorritxuek garaipena behar dute salbazio postuetara gerturatzeko. Eta kulturan, Paco Okaña argazkilariaren kronika eta oroimena izeneko erakusketa Ciudadelako mistoen eraikinan barkatu ikusgai dago urrengo maiatzaren batera arte. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, bihar, martxoaren 14a, errigoraren Uztaberria eskatzeko azkeneko eguna izango da.
Eta Itziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusi eta gero egunkarietako azalekin aurrera jarraituko dugu, ez da Maria, ze egunkari dugu lehenengoa? Diario de Navarra, beti izaten da lehenengoa, ez da? Erderaz gainera egiten du dena, baina hori hautatzen dugu lehenik eta behin, lerroburu nagusian gaurkoan, Diario de Navarraren azalean, Susana Díaz PSOE-ko buru izateko lasterketara jauzia egin du ere. Andaluziar presidentak hemendik bi astetara aurkeztuko du bere hautagaitza eta Patxi Lópezekin eta Pedro Sánchezekin lehiatuko da, dakigun bezala, idazkari nagusi izateko. Azaleko irudian, Iruñako Merkaderes kaleko, Burgerkinaren lokaleko, kristalak guztiz hautsita ageri zaizkigu, eta lerroburuak dioen bezala, Iruñak kale borroka arbuiatu eta edo kondenatzen du. Udalak eredu ambigua erabili du larunbateko erasoak salatzeko, alde batetik UPNek, PSNek eta Geroabaik kondenatu nahi zuten atentatua, baina Bilduk eta Arantzadik arbuiatzearen alde egin zuten. Eta bukatzeko Goikaldean, eskuineko albistetxo horretan, nazioarteko politika, Holandar gobernuak Turkiarekin talka egin du ultraeskuina gelditzeko. Asteazkeneko hauteskundeetan Geert Wildersen partidu xenofoboa garaile suerta liteke. Eta aurrera jarrai dezagun gaurko Diario Noticias egunkariko azalarekin, lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, fauna basatiak 688 istripu eragin zituen 2016an Nafarroako errepideetan. Eta hortxe datu gehiago ageri zaizkigu lerroburu nagusiaren azpikaldean, bestalde erdialdean beste lerroburu bat ikusi dezakegu, gobernuak tolerantzia zero erakutsi du violentzia konfrontazioa bilatzen dutenen artean. Gaurko argazki nagusiari dagokionez, protagonista nagusiak menu osasungarria disfrutatzen dutenak dira eta hortxe ikusi ditzakegu haur batzuk begirale batekin, gaurko azaleko argazki protagonista horretan. Eta bukatzeko, politika kontuak izanen ditugu gaurkoan, izan ere Susana Díaz PSOE-ko lidergotza hartzeko hirugarren hautagaia izanen da. Jarrai dezagun aurrera Gara egunkariaren azalarekin. Goikaldeko lerroburuan Barrenetxearen salaketa hiru aldiz itxi egin zen epaiketaren aurretik. Torturen kontaketa zehatza hiru aldiz artxibatu zuten 2012. Urtean, 2013. Eta 2014. Berriz ere. Soilik helegiteak behin eta berriz jarrita lortu dute bihartik aurrera lau Guardia Zibil aulkietan esertzea. Sandra Barrenetxearen kasua azken 6 urtetan epaitzen den lehen tortura kasua da. Azalean futbol kontuak, atzo jokatu baitzuten derbia Atletikek eta Errealak eta lerroburuak dioen bezala Atletiken indarrak erabaki du anoetan Errealaren aurka. Huts bi amaitu zen partidua golak Raul Garziak eta Williamsek irudian egin zituzten. Eta bukatzeko nazioarteko politika azalaren bekaldeko albistetxo horretan, Turkiarekin dagoen tentsioa kanpainaren bukaera markatu du Holandan, dakigunez, asteazkenean ospatuko dira bertan hauteskundeak. Eta bukatzeko gaur berri egunkaririk ez dagoenez, Euskal Herria Irratiko agerkariari dagokionez lau albiste nabarmentzekoak, batetik Angel Berrueta gogoratzeko elkartasun omenaldia izanen da gaur, Martin Azpilikueta Donibane auzoko kalean izanen da arratsaldeko 8:00. Bestalde, musika jaialdi baten inguruko albistarekin jarraituko dugu, emakumeen presentzia bermatzeko maketa lehiaketa antolatu du, Atortxuk Lilaketa lehiaketa izanen da aipatutakoa. Eta bestalde, Iruñarekin aurrera jarraituz, bildutako dirua igotzea eta zorra jaistea lortu du Iruñeko udalak, eta bukatzeko kultura kontuak, Paco Okaña hiriaren espejismo agertoki virtual eta erretratuekin, kronika eta oroimena erakusketa Zitadelan ikusteko aukera izanen da maiatzaren bat arte. Jarraian gaur arratsaldeko geure proposamenak eguneroko agendan.
Itzaldia euskaraz egungo evaluazio eredua birpentsatzen. Gaur izanen da astelenarekin arratsaldeko 6etan Kondestable jauregian. Lab sindikatuaren eskutik hizlariak Ruben Iglesias eta Nora Salbotx izango dira. Azkunde pertsonalaren zikloaren barne gaur itzaldia eskainiko dute Sandu Zelaiko Zibiboxean. Apunta y lánzate, asertividad para diseñar y alcanzar tus retos personales y profesionales. Asertibitatearen inguruko itzaldi hau gaur eginen da arratsaldeko 7etan Sandu Zelaiko Zibiboxean. Martxoaren 10ean hasi eta 19 arte luzatuko da Iruñean kroketaren lehenengo astea. Alde Zaharreko eta Zabalguneko tabernek parte hartuko dute eta guztira 37 establezimendu izango dira bertan parte hartzen. Martxoaren 22ean egingo da irabazleen diploma banaketa. Instantes Zurine Koronadoren erakusketa ikusgai egonen da martxoaren 30 arte Arrosariako Zibiboxean. Erakusketa berri bat Kondestable jauregian Iruña infografikoa eta Mankomunitate infografikoa bi erakusketa izanen dira apirilaren batera arte, larun bat arte, ikusgai Kondestable jauregian. Kronika eta oroimena izeneko Pako Okainaren erakusketa berria hiriaren espejismo agertoki virtual eta erretratuekin. Maiatzaren lehen ararte egonen da ikusgai Zitadelako Mistoen pabiloiko lehen solairuan. Agenda errepasatu eta gero goazen orain Larraitzekin udalerrietako albisteak aztertzera. Martxoak 13 dugu gaurkoan astelena ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko egunero bezala, udal kontuak izanen ditugu mintzagai, izan ere aurreikuspenen arabera, 2016 urtea, 201,9 milioiko diru sarrerekin itxiko da, 105,4 gehiago, eta 188,2 milioiko gastuekin, 101 gehiago. Superabit aurreikuspena, 13,6 milioikoa, delarik bildutako dirua igo da eta zorra eta interesak jaitsi dira aurrekontuaren betetze maila 182-koa da. Eta kultura kontuekin aurrera jarraituz, Pako Okaina argazkilaria Mistoen eraikinean da berriz ere hiriaren espejismo agertoki virtual eta erretratuekin. Kronika eta oroimena deitzen da erakusketa eta maiatzaren batera arte egongo da ikusgai Zitadelako pabiloiko lehen solairuan. Eta bestalde La Dolorosaren irudia esleituko dela gezurtatu du Iruñeko udalak artzapezpikutzarekin harremanetan egon dira aldaketa batzuk argitzeko. Bestalde Iruñeko udalak gizartelaneko profesionalentzako tailerra antolatu du pertsonen harremanak hobetzeko helburua izanen du tailer honek eta egun desberdinetan burutuko dute. Iruñeko udala Kondestable ondoko lurzoruak esleitu ditu eta bertan Alde Zaharreko bizilagunek lehen baratza ekologikoa sortzeko lanak bukatuko dituzte. Eta gaur bertan amaituko da asertibitatearen inguruko zikloa, Sandu Zelaiko Zibiboxean izango da hitzordua, erronka pertsonalak eta profesionalak diseinatzea izanen da gaurko gai arratsaldeko 7etan Sandu Zelaiko Zibiboxean. Eta bestalde aste honetarako 4 aukera desberdin izanen dira, bisita gidatuei dagokionez, artea, historia, gotortutako ondarea edota antzinako lanbideak izanen dira egonen diren aukerak. Oraindik leku libreak daude eta Zibibox sarean eman daiteke izena. Iruña alde batera utzita joan gaitezen astelenero bezala lehenik eta behin Antxoain aldera, saltokietarako iztegitxoak egitasmoko sari banaketa egin zuten duela gutxi, merkataritzan euskara bultzatzen ari diren Iruñerriko 11 udalerritan saltokietarako iztegitxoak izeneko egitasmoa antolatu zuten bezeroak aktibatzeko helburuarekin. Pasaden otsailaren 17an egin zen zozketa 40ko udalean eta Andoni Jimenez eta Iker Diaz eta Alberto Martinek irabazi zuten lehiaketa. Antxoain alde batera utzita joan gaitezen Aranguren aldera. Deialdi administrari ofizial izateko lanpostua
aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiaketa bidez betetzeko izan gaien zerrenda eratu egin dute Aranguren aldean, behin-behineko emaitzen zerrenda argitaratu dute eta Udalgo Eborri aldean eskuragarri dago. Eta Arangureneko ibarrarekin aurrera jarraituz, Udalak telekomunikazio zerbitzu publikoaren operadore gisa nahi duten herritar guztiei telebista eta interneta eskaintzen die guztientzako erraz lortzeko moduan. Gaur egungo abiadura azkarreko behar berrietara egokitzeko, Udalak Nafarroako Unibertsitate Publikoko Telekomunikazio Sailarekin batera modernizazio plan bat garatu du. Eta bestelako berriekin aurrera jarraituz, 2017ko otsailaren 23ko osoko bilkuran Aranguren Ibarreko Aurre Hezkuntzako Lehen Zikloko Zerbitzuaren kontratazioa arautuko duten oinarri enplegua onartu zen. Proposamenak 2017ko apirilaren 18ko eguerdiko ordubiak arte aurkeztu ahalko dira. Bestalde, Arangureneko udaletik argitaratu dute, datozen egunotan udala kontratatuko pertsonak Ibarreko hainbat etxetara joango dira, behar bezala identifikatute inkesta bat egiteko. Inkestari esker, jakingo da noraino ezagutzen dituzten herritarrek udalak ematen dituen zerbitzuak eta jakingo da ere zerbitzuekin pozik ote dauden ala ez. Eta astelenero bezala bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, 6. merkataritza azoka ospatu eginen da martxoaren 31an, apirilaren 1an eta 2an udaletxe plazan izanen da, honen arira hainbat jarduera antolatu dituzte, azoka egunetarako egitarau guztia Udalgo Eborri aldean daukazue. Eta bestalde, Txinako pinturari buruzko erakusketa eta doako tailerra ere eginen dute Barainainen, erakusketa kulturetxean egonen da martxoaren 27tik, apirilaren 7ra eta apirilaren 3an eginen da aipatutako tailerra. Bestalde, ikastaro batekin aurrera jarraituz, lorezaintza abiatzeko ikastaroa ere izanen duzue Barainain aldean, kulturarloak lorezaintza ezagutzera animatzen zaitu, zuhaitz apaingarriak, loreak, landareak, hesiak eta tresneriak eskuragai jarriko dituzte. Tailer hau apirilaren 3tik maiatzaren 31ra eginen da. Eta bestalde, udalkontuekin aurrera jarraituz, 2017ko otsailaren 23an osoko bilkuran herriko kale izendegia elebitan gaztelania eta euskaraz onartu zen. Ona hemen aipatutako izenaren zerrenda hori Udalgo Eborri aldean izanen duzue. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaur martxoak 13 astelena zerua estalita egongo da Nafarroa guztian eta euria egingo du. Giro goibela eta umela astearen hasierarako Nafarroa ekialde eta hegoaldean izango dugu bakarrik ostarte batzuk ikusteko aukera eta arratsaldean izango da haizeak iparraldetik joko du eta temperatura maksimoak 12 eta 14 gradu ingurukoak izango dira gaur. Iruñerriari dagokionez zeru odeitsua gaurkoan eta noizbeinka zaparradak. Arratsalde gau partean atertuz joango da eta ostarteak zabaldu daitezke. Iparraizea ibiliko da nagusi eta temperatura pixkat jaitsiko da gaurkoan, altuenak 12 gradutan kokatuz. Zeru oso odeitsua eta zaparradak baztanaldean ere, goizean batez ere, arratsalde gau partean atertzera egingo du, iparraizea ibiliko da eta temperatura altuenak 9 gradutan kokatu dira gaurko egunean. Bihar ere zeru odeitsua Iruñerrian, iparraldeko haizea nagusi, temperatura minimoetan aldaketarik ez dagoen bitartean, maksimoak 17 gradutara igoko dira. Eta zerua oso deitsu bihar baztanaldean ere, iparraizea nagusi azken orduetan ahultzera egingo duena eta temperatura minimoetan aldaketarik ez dagoen bitartean, maksimoak pixkat igoko dira. Eguraldia eta gero goazen orain elkarrizketen tartera gaurkoan musika kontuak, ez da larraitz? Hori, Maria, gaurkoan musika kontuak izanen ditugu, gainera Iruñeko
talde batekin izanen gara, The Aizer Company izena dute, Iruñeko talde honetako kideek, Arkaitz Ezkai Alfaro bateria jolea izanen dugu batetik, eta bestalde batetik Iker Zia abeslaria izanen dugu, badakigu Iruñekoak direla, baina bat Tolosakoa omen da, baina bueno, gehiengoa Iruñekoa. Eta, bueno, egia esan duela aste gutxi, argitaratu egin dute bigarren diskoa, naiz ongi oroitzen izenaz, Belur be izena du diska honek, eta gaina oso interesgarria izan da Maria, izan ere abestien letrak eta oso modu interesgarrian antolatu dituzte, prestatu dituzte eta egin dituzte, beraz. Galditu da ia jendea gurekin hau guztian jakiteko. No, talde kuriosoa, ez? Bai. Bere gauzekin ere oso, oso kuriosoak, web horri polita ere dute, bideoklipa, bai. Dituzte hor kuriositate batzuk, ez? Ez da gutxi, hori zaintzen badute. Bai. Oso ongi. Eta bukatzeko futbol kontuak, astelenero bezala, badakigu Iruñerrian futbol asko jokatzen dela, Nafarroa osoan, baina gaurkoan jokoz mintzo atalean, hirugarren mailako uarte eta hoberena taldeen norgehiagoka.